Sei elkartean ez dira geldirik gelditzen. Abuztuko programa bukatu dute orain eta urriaren batean kurtso berria hasiko dute. Orain prestakuntzekin ibiltzen dira eta horri buruz hitz egingo dugu gure gaurko gonbidatuarekin. Maite Ziganda, kolaboratzailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aspaldi ikusten zaitugula, Bai, amatasunean egon naiz eta jazta, bueltatu naiz. 11 hilabete ondoren, bueltan nago. Eta orduan oso motibatuta pentsatzen dutez. Bai, begira, hau da partoan bezala, ez dizutela esaten nola izango den gero, joaten zara gogopilarekin, ez? Baina gero, buelta izan da nahiko aste bat daramate. Baina, orain arte, etxea, umeekin eta dena prest eukentzen eukan, eta orain denborarik ez, pues hori. Bueno, baina nongi, gustora, posik. Pixkanaka. Bai, hartuko du ritmoa. Bai. Eta hori ezaretelako esan bezala geldirik egon. Orain, birgogoratzeko nahiz eta kolaboratzailea izan, agian dagolako norbait ez dakienak zer den sei elkartea, zer da? Bueno, sei elkartea, ja, 20 urte egingo ditugu, datorren urtean, eta zer egiten du? Bueno, 12-17 urteko nerabei harrera eman. Etorri berriak diren nerabei harrera eman. Etorkin hauek badaukate zerikusirik, eta da, bere ama edo bere aita orain dela 10-15 urte etorri zela bizitzera Iruñerrira, eta denbora hau pasata, zergatik 10-15 urte, gehienak egon dira paperak legalizatzen, lana bilatzen, eta pasatzen da denbora hau, 2 urtekin utzi zutenan bere seme-alaba, edo bere seme-alabak, eta orain ekartzen ditu Iruñara. 12-17 urte daukatenez, beraiek ez dute erabakitzen etorri, da bere ama edo bere aita erabakitzen duena etortzea. Zer daukate aman komunean? Beraiek ez dutela erabaki etortzen, hori alde batetik, eta migrazio dolua pasatzen ari dutela. Ze dolua? Hombre, larriena da, han usten dutela bere amatxia, bere familia, bere eskola, bere segurtasuna, bere kultura, ez usten dutela, bere egintzako segurtasuna ematen ziren guztia. Torri dira orain Iruñerrira, askok badakite erderaz, baina ez eta erderaz jakin kodigoak baita desberdinak dira, ez da berdina erderaz kojerrez, edo hemen erabiltzen den bezala, edo han erabiltzen den bezala. Eta badaude beste batzuk, ez erderaz ez dakitenak, eta orduan badaukate baita hizkuntzaren zailtasuna. Honetaz aparte, sei elkartean lan egiten dugu familia guztiarekin, da erregrupazioaren lagundu, berriro familia izaten, berriro ezagutzen, berriro hasten, baina baita eta aurten gehien bat ikusten ari ditugu etortzen ari dela nerabe inor gabe. Etortzen dira nerabeak, adin gutxiko pertsonak, ez ama ez aita, ez familiarik hemen, eta baita haiei harrera ematen diegu eta laguntza ematen diegu berriro hasteko, modu egoki batean eta segurtasun moduan, hori izango zen. Hizkuntza ezberdinetakoak nungoak dira? Hau da, urten arabera aldatzen doaz. Urtero, gure urtea da eskolako urtea bezala, ikasturtea lan egiten dugu gehien bat, eta adibidez, aurten gertatu dena Nikaraguan bere egoera politikoa ez da egokiena, badaude istilu pila, eta nabaritu dugu adibidez Nikaraguatik etortzen ari direla beste urtetan baino gehiago. Baina Bolivia izan da azken urtetan gehien etorri diren herrialdetik, baita Peru, baita Republika Dominikana, Venezuela, eta beste aldetik Amerikatik gehien bat. Baina baita Afrikatik, adibidez Ghana, Egipto, Senegal, Kongo, horietatik baita, eta Ukraina, Europatik baita etortzen dira. Horrela, dago, badaude herri batzuk, bai daukatela egoera oso larria, adibidez, Honduraskoak baita etortzen dira, bere Hondurasko egoera ez da oso atsegina, baina badaude beste herri batzuk, etortzen direla, nik uste dut, guk ikerketak egin ditugu, baita ikerketak egiten ditugu, eta nabaritzen da, hemen Boliviatko askok etortzen badira, nabaritzen da hangoak badakitela hemen nola dauden, eta hori, ahozko informazioa asko funtzionatzen duela. Eta horren arabera azkenean ere moldatzen zarete zuek? Bai. Gero, gure lanean,
baditugu 3 teknikari, haietako bik dira harrera ematen diona, harrera adibidez teknikari batek egiten dira harrera bakarkako harrera, nerabe bakoitzari, eta hor egiten da ikerketa bat, zelako da bere egoera, nola dagoen, zenbat botatzen du faltan familia, adibidez hori egiten dugu hasieran ikerketa bat, eta gero hemendik 5 hilabetera egingo diogu berriro, nola dagoen, egiten diogu jarraipena bat, jakiteko bakoitzari zer dagokion, hobe, eta berdin familiarekin. Egiten dugu hasieran jakin nola dagoen familia bakoitza mundu bat da, eta jarraipena egiten diogu familia bakoitzari. Horren arabera planifikatzen dugu gure lana, baina bai egiten dugu laguntza, bakarkako laguntza, bai familiari, bai neraberi, eta baita taldean harrera eman eta beste helburuekin, ez? Eta urtean zehar, orduan, programaz berdinak dituzue orain abuztukoa aipatu dugu. Bai, abuztuko programa, da oso programa polita, ez daude orain hasi da eskola, begira, berez, nik uste dut amatxoak eta aitatxoak entzuten badaude, ikusten badaude orain, jakingo dutela, ze garrantzitsua den, harrera ona egitea lehenengo egunetan, orain 3 urtekoak, amatxoak esaten digute, geratu da negarrez, edo amatxoa ongi geratu da, eta bera dago, eta geratu da super ongi, bueltak ematen digu, ze garrantzitsua den harrera. Abuztuko programa da lasaitasun momentua, abuztua delako lasaitasun hilabetea, justo etorri berriak diren nerabei zuzenduta, eta zer gertatzen da nerabe hauekin, abuztuan edo uda guztian egon direla etxean sartutak, orokorrean amatxoak lan egiten dute etxeetan, etxe barne, dira lo egiten dute eta dena etxeetan, kontratatutak daude, eta orduan geratzen dira pixka bat bakarrik etxean. Batzutan amatxoak igual izan dituzten nini berriak edo bikote berria daukate, eta ikusten dute beraiek zaindariak, nini hauen zaindariak. Baina abuztua da pixka bat ateratzeko etxetik, erlazionatzeko bere urte daukaten beste nerabeekin, hasteko nola orain iraian hasi dira institutoetan, hasteko nivelazioarekin, bai lenguaiarekin, erderaz ez dakitenak erdera ikasten, eta badakitenekin hasten gara matematika, zerbait lantzen, institutora ilegatzen direnako hain zaila ez izateko, eta baita taldean daudela, institutoetan, institutoak badaukate programak igual laguntzeko, baina taldean daude, orduan ez somatzeko besteak oso atzeratutak daudela, edo hasten gara horretan. Eta baita Iruña ezagutzen, ez dute ezagutzen Iruña, horregatik geratzen dira etxean, oso triste daude, faltan botatzen dute amatxia, faltan botatzen dute dena. Ogia erostera joatea ez da berdina, han zeukaten modu bat esateko kaixo edo ogia erosteko, hemen beste modu bat daukagu autobusean joateko, orduan, Iruña ezagutzeko eta positiboki ikusteko. Egon dira egun batean ginkana bat egin zuten, Iruñan barrena, oso gustora egon ziren, oso ongi pasatu zuten. Hori bai esan nahi dut, etortzen direnak, gogo pilarekin etortzen direla. Eske zurrumurruak daude, hortikan, esaten, eske etorleak ez dute adaptatu nahi, hori da ez dira erlazionatzen, ez dute hemengoa, daukate gogo pila. Hemengoak izateko badira gainera, adibidez, euskeraren inguruan, askok daukate gogoak euskera ikasteko. Gogoak daukate hemengoak izateko, baina hemengo, ehuneko ehuna eta berdin tratatzeko, eta batzutan zurrumurru horiek nik esango nuke norbaitek kezkak badu edo zurrumurruak entzuten ditula eta ezei elkartera joatea, han ikusiko du lehenengo eskuz, zuzenean ze jatorrak dire, ze gogoak daukaten, eta gainera gogoak, hori, hemengo kulturara adaptatzeko eta elkar bizitzeko, hori positiboki eta... Aurre iritzi asko daude. Bai, daude aurre iritzi asko. Orduan, galdetu diasunarekin jarraitzen, badaude 2 programa. Programa bat aurrera eramaten da ikasgeletan. Badaukagu elkartean 3 ikasgela, eta banatzen ditugu taldetan, talde txikiak, 8 nerabe, talde bakoitzean, eta 8 nerabei laguntzen 4 bolondrez. Zergatik talde txikiak,
adibidez, badaude erderazko taldeak, ia behar duzula bolondrez pertsona nerabe bakoitzarentzako, bai? Behar dutelako laguntza askoz ere hurbilagoa. Eta gela horietan zer egiten da, lehenengo gauza, hitz egin. Zer moduz daude, nola bizitzen duten, zer egiten dute, adibidez, abuztuan galdetzen genien. Lehenengo egutean, zer, atera zara kalera? Eta lehenengo egutenetan nabaritzen duzu, ez, geratu direla etxean, ez daudela triste, daudela horrela, eta abuztua bukatzen denean, nabaritzen duzu aldaketa, pasada bat. Bolondrezak ez dute, ze ongi ez, nire lana nabaritzen dudala egunez egun. Eta nik uste dut horregatik dela sei elkartea, oso elkarte berezia, ez? Orduan, egoten dira ikasgeletan, lehen esan dudana, ez? Hitz egiten, zer modu zabete, eta baita, hasten gara, institutoko materiak pixka bat lantzen. Gero, ikasgeletan egon ondoren abuztuan, egiten dituzte aisialdiko irteerak, lehen esan dudana, edo ezagutu non dagoen Yamaguchi zonaldea eta jolastu ez daki zertara, edo Ciudadelan, edo, ezagutzeko Iruña. Ezagutzeko baita baliabideak, adibidez Gaztediaren etxea, edo, urtean zehar berdina da, orain, zuk esan duzun bezala, urriak batean hasiko da kurtsoa, eta astelehen eta asteazkenetan egiten ditugu lanak ikasgeletan, eta ostiralean egiten dira arratsaldetan, hori hau da dena arratsaldetan, egiten dira irteerak Iruña ezagutzeko, lagun berriak ezagutzeko, hori segurtasun hartzeko, bai Iruñarekin, hiriarekin, eta bai bere urteko jendearekin, ez? Eta nola dakite zuen existentzia, zuek zerrendaren bat alduzu edo beraiek dira gerturatzen direnak? Normalean, nola institutoetan, adin txikikoak dira, beharrezkoa da ikasgai bat egitea, derrigorrezkoa. Orduan, institutoekin badaukagu oso harreman estua eta beraiek bidaltzen dizkigute. Familiari harrera ematen dietenean, begira, badago elkarte hau, laguntzen aldizute honekin, eta beraiek bidaltzen digute. Baina baita gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak jaten dira familiak eta berdin, eramaten digute. Eta gero, hori ezagunak edo ikusten dutela bakarrik dagola, nik uste dut Iruñerrian badagola oso sare polita horren inguruan, sortu dugu oso sare jatorra, sendoa. Eta bai beste elkarteak, bai zerbitzu publikoak, lan egiten dugu estu eta ongi. Orduan, zuen artean ere elkarlana hori giroa ona da. Bai, giroa oso ona da. Barruko giroa oso ona, orain gaude kanpaina egiten eta badaude bolondrez batzuk, 15 urte daramatzela bolondrez izaten, hori ez da gutxi. Nik uste dut hori asko esaten duela, zelako lana egiten dugun. Eta orain, abuztuan egon direnak jarraitu nahi dute, beste batzuk ezin dute, egia da batzutan gazteak direla parte hartzen dutenak, eta igual aurten ez dute lanik egiten, baina datorren urtean lana aurkitu dut eta ezin jarraitu, ez? Baina oso lan jatorra. Nik uste dut sei elkartean badagoela interkulturalitatea baita, zentzu guztietan, bolondrezen arloan, neraben arloan, oso kultura desberdinak eta oso pentsamendu desberdinak, eta nik uste dut hori dela bere aberastasuna, ez? Bai. Eta orduan, adibidez, aurtengo honetan, zenbat familia edo nongoak hartu dute parte? Abuztuko programan 20 familia parte hartu dute. Familia hauetatik, 16 herri desberdinetatik. 28 mutil, neska mutil. Esango dut, sei elkartean bakarrik hartzen ditugula segun eta gure kapazitatea. Ez daukagu oso lokal, eskatzen ari ditugu lokal berriak, ez garelako oso ongi sartzen, baina ezin ditugu harrera eman jende gehiagori. Badaukagu jende gehiago, ezin dela sartu, baina egia da, segun eta nerabeak sartzen dira, doluari aurre egiten diotenean, ospa egiten duela. Gehienez 2 urte egon daitezke 6 elkartean. Gero, gure lana ongi egin badugu, joango dira parte hartzera bere herriko edo bere zonaldeko baliabideetan. Orduan,
28 zen gure kopurua, eta bete dugu kopurua, eta kanpoan geratu dira nerabe asko. Haiei laguntzeko egon dira 15 bolondrez, eta badaukagu 10 premonitore direla, gure elkartean garrantzi asko ematen diogu parte hartzeari, eta orduan gure elkartean egon ziren nerabeak, ja dolua pasatu dute, oso ongi daude gogoekin, oso pertsona arduratsuak dira, eta pasatzen dute izatera, ez dira bolondresak, dira premonitoreak, eta zer egiten direlakoz adin txikikoak, zer egiten dute prestatu ostiraleko edo aisialdiko aktibitateak. Berai dira prestatzen dutenak, bilerak egiten dituzte, aurrera eramaten dituzte, guzti hau, bai bolondresak, bai premonitoreak badaukate formakuntza desberdinak urtean zehar. Jakiteko nola lagundu, oso triste badago haserre, nola egin. Nola egin inor ez geratzea kanpoan, hori da oso garrantzitsua, inor ezin da alde batean geratu. Denak, borobilean, denak, beti, ez? Zergatik, oso garrantzitsua delakoz, mundu guztia sentitzea lekua badaukala eta kontutan izaten dugula, ez? Eta premonitore horiek zuen programaren parte izan diren pertsonak dira, edo migranteak? Bai, beti. Zein da gure helburua beraiekin? Gainera, sari bat eman digute, orain Nafarroako gobernua beraiei eman diete, saria. Zein da helburua? Hori, animatzea, parte hartzen. Badaukatela elkarte pila, leku pila parte hartzeko, eta adibidez 6 dela leku bat, baina badaudela beste leku asko, non bere afizioak edo beste pertsona batzuei lagundu nahi dietela, aukera daukatela parte hartzeko. Orduan, 6 elkartean, nork eta situazio horretatik pasatu duen batek, harrera emateko, berriei. Aina dira superjatorrak, oso politak, baten batek ez du hitz egiten erderaz, ez zuen hitz egiten erderaz, orain ja badoa harrapatzen eta baita da mezu bat, ez dakizula erderaz, lasai, orain ikusi erlazionatzen algara, eta ikasiko duzu. Nik uste dut nerabe hauekin hori dela mezu garrantzitsuena. Ez izan prisarik, igual hasten zara institutoan eta lehenengo urtea ez da oso ona, noski, igerta daiteke, etorri berria zara, daukazu zure bizitza, daukazu moduan, lasai, ez? Normala da. Errepikatzen alduzu, datorren urtean, segurazki fuerteago egongo zara, indar gehiagorekin, eta, hartuko duzu ritmoa, nik niri bezala, nik orain 11 hilabete egon naiz kanpoan, eta, hartuko du ritmoa, ez? Lasaitasunez, eta nik uste dut mezu hori dela garrantzitsuena baita gizarterako, ez? Nahi dutela adaptatzea korrika, ez? Baina ez daki, eman denbora, ez? Nik uste dut denak momentu batean behar izan dugula denbora, nik egun txar bat daukadanean, igual nire lagunei eskatzen die denbora, ez? Lasai, gaur egun tristea daukat, eman aukera, bihar igual segurazki hobe egongo naiz. Hori da mezua, ez? Hor ere ikusten duzue, bilakaera horretaz gain, eskertutak daudela, ez? Bueltatzen dira eta beste berri batzuei beraiek jaso dutena eskaini nahi diete. Bai, oso eskertutak eta gainera, aukera, nik ez nuke esango dela saria, ez? Baina, bai ikusten dugula, igual egoten dira prestatzen, baina beti egotea zerbait, joaten dira Alemaniara, horrelako ateraldiak egiten direla, eta premonitoreak joan dira antzerkiaren inguruan eta immigrazioaren inguruan egiteko saioak, eta nik uste dut beraiek eskertzen dutela baita gero hori, ikusten dutela beraiek arduratsuak direnean, lan egiten dutenean, gauza gehiago irabazten dutela. Eta nik uste dut hori dela guztiok nahi duguna, jakitean lan egiten duzunean, konpensazioa badaukala. Orduan hori eta orain abuztuko programa hau bukatu egin da, eta orain zer? Eta orain zer, justo momentu honetan, ari dugu egiten kanpaia bolondrez berriak erakartzeko. Programa hasiko da urriaren batean, esan dugun bezala, bukatzen da maiatzan. Kontutan izaten dugu, iraian ez hastea, beraiek ohitutzeko institutora, gauza gehiago dauzkate iraian, urrian hasten gara.
Eta gogo pilarekin aldaketak egin ditugu, urtero ebaluazioak egiten ditugu eta ikusi dugu erdera ez dakitenek pixka bat talde batean uzten genituela, beste egun batean egiten genuelakoz bere harrera, aurten elkartu ditugu, aktibitatea ikasgeletan da astelehen eta asteazkenetan, arratsaldetan, eta ostiraletan, ostiraleko aktibitatea irekita dago mundu guztiarentzako. Hemendik baita esango dut, Iruñako betiko neska bat 16 urterekin edo ez dakiz urterekin parte hartu nahi duela, irekita dago parte hartzera. Eta orain bolondresak erakartzen. Irailaren azkeneko astean hasierako formakuntza egingo dugu. Horretan, esplikatzen dugu zer den dolua, zer den reagrupazioa, zer da bakarrik etortzea, ez? Esplikatzen dugu elkartean egiten dugun lana, nola bolondresen lana, teknikarien lana oso lotuta dago, azkenean bereiek izaten dira gure begiak, lan taldetan, eta hasi eta ongi pasatu. Izan ere, abuztuko programa hori askari batekin bukatu zenuten, ongi pasatzea beti hor dago, ez? Bai, izan zen oso askari berezia, familiak oso eskertutak, gainera, gauza bitxi bat, bitxia ez, gertatzen da, baina oso pozik joan ginen, nabaritzen genuelakoz familiak beraien artean erlazionatzen zirela, hau baita, askotan badago hortikan zurrumurrua, nola patioetan, adibidez, eskola bukatu eta patioetan elkartzen direla alde batean, ez dakin nor, bestaldean, ez direla elkar erlazionatzen. Oso erlazio polita izan zen, zergatik balantzen delakoz, hori oso garrantzitsua da, landu behar da, ez? Zuk nahi baduzu batek hurbiltzea, ez hurbiltzea, zerbait egin beharko duzu horretarako. Oso erlazio polita egon zen, familien artean, jarraitzeko gogoekin, eta baita nerabeen artean. Nabaritzen zen lasaitasuna, ez? Hasieran beste bilera bat egiten da, eta askoz ere tentsioagoa edo ez, eta bukaera izan zen oso berezia. Orduan, askari hori, horrela, espero dugu bukatzea baita aurtengo askaria. Eta orduan, orain, bolondresen bila, eta aldago baldintza zehatzen bat bolondres izateko? 21 urte baino gehiago izatea, eta, sei elkartean gutxienez 5 ordu astero izatea, parte hartzeko astelehen eta asteazkenetan, edo ostiraletan, denbora izatea arratsalde horietan. Eta formakuntzako orduak baita derrigorrezkoak dira. Eta gogoak ikasteko. Nik esango nuke, badirudi joaten zarela zure denbora ematera ez, eta zure esfortzua, eta nik uste dut joaten zarela esaten, zenbat gauzara ematen ditut hemendik, ez? Orduan gogoak izatea, ikasteko eta ongi pasatzeko. Etorkinen kasuan gertatzen den moduan, ikusten alda bolondresengan bilakaera bat egon dela edo beraiek nabaritzen dutela zen nolako esperientzia izan den hau, ze ekarpenak egin dizkidan? Bai, beraiek izaten dute, urtero ebaluazioak egiten ditugu eta oso positiboak dira. Baina bai egia da, orain elkarrizketak egiten ditut bolondres berriekin, eta bat esaten du, hau da, zure konpromisoa, altua da konpromisoa, ez? Baina eske kalitatea da guk nahi duguna, eta bolondresa, joaten den bolondresa, esatea, horrela lan ona egin dugu, nabaritzen da, eta nik gustora noa etxera, jakiten ez noala denbora pasatzera, ez? Venga, egin, ez dago dena oso ongi antolatuta, bileretan lantzen dena da beharrezkoa delakoz, eta nik uste dut hori eskertzen dutela, ez? 20 urteko esperientzia nabaritzen dela, eta kalitatea dela gure helburua. Zer nolako ikastaroa edo kurtsoa espero duzue? Hori, interkulturala, hori oso garrantzitsua da, neska mutilak, boliviakoak, senegalekoak, siriakoak, leku guztietakoak, eta nik esango nuke, administrazio publikotik baita, erraztea, gure lana. Nik uste dut harrera oso garrantzitsua dela, prebentziorako, ez egoteko arazo larriagoak, esaten ari dugu oso tristeak etortzen direla, bere egoera ez dela erraza, eta nik uste dut hobetzen aldugula, nik uste dut aurten, lortuko dugula lokal berri bat,
hori mundu guztia sartzea, orain eskailera pila ditugu, ez daukagu argi gehiegi, bueno, pues, horrekin segurazki hobetuko genuke asko. Eta parte hartzailea, mundu guztia sartzen alda, kabitzen alda, eta ongi etorriak izango dira. Eta nola puntatu gaitezke hori bolondres izateko? Bai, webgunean badago informazioa, baina deitzen alduzue telefonoz, deitzen aldatzen telefonora, hor egoten gara orain iraian goizero, eta arratsalde batzutan, eta edo bestela gestion@asociacionsei.org korreora. Eta hor, zuzenean, erantzuten dugu momentuan, eta lehenengoa da bilera bat nirekin, elkartzen gara, ordu bateko bilera, gehienez, eta hori, azaltzen dut zer egiten den, zin ordutan, eta jendea esaten du, ni posible daukat hemen hor, hau ikasi nahi dut, hau beste hau, bueno, elkarrizketa derrigorrezkoa da baita. Eta webgunea, sei elkartea jartzen baldin badugu bilatzailean, ez dago... Arazorik ez, bai. Primeran, Maite, hurrengora arte orduan. Bai, eskerrik asko, egongo gara datorren hilabetean seguro. Bai, eskerrik asko zuri, gero arte.